Ze PCR puta hoik, PCR proba alu hoik. Osea, benetan egiten, ez aldau proba beste modu batea itik. Osea, maken luzeo sudurzulutikan sartu, barruaino burmuina, baldin baukazu, ikutu arte. Ez. Osea, proba hau baldin bada, txerto aze izangoa. Metro erdiko supositorioa ikusiko zuen, orduan parrak. Bai. Bueno, aurreko astean indako proba baten, ez dakit zehose ikutu ziaten, eta baten bertso kantatzen hasi nintzen. Ondo, esan nahi dut. Jakin gabe, aurretik, abanerak taola, errex. Eta atzo beste bat intziaten, eta kakazarra. Bai, nire bertso guztik, lehen bezala hasten die, igual. Hemen txegaude. Bueno, hemen txegaude, bigarren denboraldiari hasiera ematen. Aste hontan, aurra askorentzat lehen eskola eguna izan da. Bizitza guztin izan dituen opor, luze eta arraroenak izan dituen. Benetan, 2008ko gidoia zeinek idatzi zon. Paul Urquijok. Behitu, El Corte Ingleseko kartelak gogoratzen dezu edanok. Bai. Takit, nire oinak ikuste daun. Bai, baina hoi baino txintxilizka. Bai, hoi baina txintxilizka. El Corte Ingleseko kartela danok kritikatu ingendun, ze ematezun ez han bertan agertzen ziren aurraren oinoiek zintzilika zeudela eta beste zeozer beldurgarrigoa adierazten zutela. Bai, ez da, bai. Ba, oain, azte batzuk pasata, nik uste dut, El Corte Inglesekok arrastoi pixkat bazekoetela onartu beharra daukabla. Eta preparatzen nahi die baita ere, gurasontzako eta irakaslentzako kartelak. Haidie, bai. Eta gaina, zeozer beldurgarria irudikatzen zon kartel horrek. Ze, gaur egunen zein dijo galtzerdioekin da kastellana jantzita. Hola juten altzate zuek eskola, beha, mesez. Ez, onartu beharra daukeu hori holaxe izan txala. Eskolara bueltatu diaume gurason eskolako WhatsAppak sua botatzen nahi dia. Forratu alditu zuen liburuk, eta nik bazpare umek forratu ditut. Ez, pena emateit aurrak lehen eskola eguna behar den bezala ezin bizi izatek, ez? Egun oso berezia izatezan guretzat, udako hilabetek pasa eta ikaskidek seko aldauta etortzen zian. Horatzen zate, 3 hilabetetan jendea nola aldatzezan. 3 hilabete baino, ekainetik irailako 3 hilabete baino, 3 urte pasaziela ematezu nun pasaitu oporrak estazio espazial baten. Osea, ekainen aurrak zian neskako eskorrak, irailen emakume bihurtuta itzultzen zian. Ekainen aurrak zian mutilko eskorrak, irailen gauzak asko aldatzen zian, ez? Egia da, gaina, batzuk bueltatzen zian sudurpen kriston bigotiakin. Mutilake, bai? Pentsa, oin, martxotik irailea, 6 hilabetetan ningo zuen aldaketa eginda musukoa jarrita, gaina ikaskidek ez da ezauture. Ze harra izatezan, bakoitza oporrak nun pasazikun kontatzen, da ez dakit nik Oropesan, nik Pirineotan, Hueskadin, nik Orioko kanpinein urte guztin bezala, bueno, gehien errepikatzen zana bat zan, ni pueblon. Da nik enun pito ikulertzen. Zaten non, pueblon? Ze pueblo? Ze jendek pila juten dan pueblo horta. Pueblo, zure pueblo hau izangoa ba. Herria, ez? Urretxu gure kasun, ba hoxe, ba ez? Eta pueblo hortan gauza marabilloso pilo ba gertatzen zitzaizkien. Ze fiestak pueblokok, ze piztina ehar pueblon, oin ligatu pueblon. Ba, pueblo hortan ligatuko zuze, zure herri. Halako baten, ja koskortuta jute zinen bat, ditxosozko pueblo horta. A ber, Baieserenako iskinako azkeneko herriska. Hemen Euskal Herrin herri unitatea. Badagozen dago, ez? Bai, ez trobelan dago. Hango iskinako azkeneko herriska. Hemen Euskal Herrin herri unitatea, lau beserri Elizabatek eta frontoiak osatzen baldin baute, bale, kendu frontoia. Eta kendu baserrik. Jarri, mendin egoten dien bainera oitako bat piztina bezala, beltzez goitik bera jantzitako lau atxo portalea atea eta fotosintesisa egiten, beste hainbeste aikionazar dardarka dominoa ezin dominauta, eta 12 erdi oio suelto. Bale, hemen ligatze aldek, herrin baino gehiago bazea, bentsat, pueblon. Oporretatik bueltako honena alare, lehenengo egunen, marrazkia egiteko eskatzen zigutenen izatezan, ez? Goratzen zate, marrazkia, zuek itezen duten oporretatik bueltatu da marrazkia. Nila ez nahi zumia, adinez ez behintzet. Eta ez dakat semea alabaik, eta ez da hilo baike. Bueno, ontxe, markatu, oza, nera nahi infarto bat ematen nahi zaio, etxen, Xabier, ez, lasai, ez nahi ez erreklamatzen. Baina gure etxe honetan baukau alaba txiki bat, Gorane. Eta hark egin du lehen eskola eguneko marrazkia.
Bai. Naiz fiatzen. Moranekin. Ikustezu, hemen, deneti dago, ez? Musukoak, distantziak, olatuak, olatuak, Eusko Jaurlaritzak uda hasieran edo, udan esan zuen, bigarren olatu baten atarian geundela. Eta gero, gainera sailburuek tsunamia deitu zioten, nik uste jendea lasaitze aldea. In Eusko Jaurlaritza, we don't say olatu, we say tsunami, and I think it's beautiful. Hoxe ez, hemen ematen du sailburua, hori sugeak eta trumoiak tximista botatzen, eta hemen Rebila eta Urkullu uda aseran dantzatu zuten asereje hori egiten. Hauek dira, azkenean, uda hontan umeek marraztuko dituzten marrazkiak, ez? Ea datorren udan behintzat, ume guztiek beren eskolako lehen egunean, betaurreko duen eguzki erraldoiak, tximinitatik kea botatzen duten etxeak, eta gurasoak gaizki uzten dituzten estenak marrazte dituzten. Beti bezala, animo da noi, indarra eta eutxi. Bigarren olatua bada, izan dadila, barre librearen, bigarren denboldaldiaren tsunamia. Ongi etorri, eta egin barre libre. Eskerrik asko!